Giza garuna gauza harrigarriak, zoragarriak egiteko gai da. Artean, zientzian, teknologian, arlo horietan guztietan ainurrun iritsi bagara, organo horren gaitasunari esker izan da. Unibertsoko makinarik perfektuena omen da. Eta ez da ahaztu behar gainera, etengabe eta oharkabean lan konplexuak egiten dituela burmuinak. Baina batzuetan, nahikoa da mekanismo horretan aldaketa txiki bat gertatzea, egunerokoari aurre egiteko zailtasunak izateko. Kaixo, gaur gure makineriako piezarik garrantzitsuenari behar bezala funtzionatzea kostatzen zaionean gertatzen denaz hitz egingo dugu. Ongizate fisikoa zabaldutako kontzeptua da, baina ongizate mentala merezi du. Osasun mentalaz hitz egitea ongi sentitzen hasteko lehenengo urratsa baita. COVID-19 pandemiak isilpean baina aspalditik hortxe zu basuan zegoen beste pandemia bat areagotu eta agerian jarri zuen, osasun mentalarena. Naia Idoiaga Mondragon psikologian doktorea da, eta Euskal Herriko Unibertsitateko Kideon taldeko ikertzailea. Oraindik ere estigmaz beterik dauden buruko gaixotasunen nondik norakoak argitzen lagunduko diku gaur. Kaixo Naia. Kaixo, egunon. Osasun mentala modan dagoela esatea da lehenengo galdera hemen idatzita daukadana, baina pixko bat arraro egin zait. Modan egotea, osasun mentala. Bueno, modan baino plazan dagoen gai badala esango nukenik, ez? Azken finean, osasun mentala hitza bera aspalditik datorren hitz bat da, 19. markadan higiene mentala eta horlakoak aipatzen ziren, osasun mentala, osasun mundu erakundea sortu zenean ja, lehenengo osasun mentalen kongresua sortu zuten, ez? Momentu horretan bertan. Baina bada izpide den gai bat, bai, ez da? Oraintxe bertan. Bada, eta agian urte askotan ez dugulako hitz egin, ez? Azkenean barruan eduki dugun hori ateratze horretan, eta iruditzen zaigu gai berri bat dela, naiz eta hor latenteki egon den gai bat izan den urte askotan zehar. Zer ari da gertatzen, esan duzu urtetan ez dugula hitz egin gai honetaz? Nik uste dut arazoa urteetakoa izan dela, hor badago alde batetik estigma baita ere, ez? Urte askotan arazo mentaletaz, edo psikologarenan joate utzaretaz hitz egiteak, bazukan oso sama edo estigma potente bat atzean. Momentu honetan eta pandemiak zer on karri badu, bada, igual arazoa larritu dela, baina baita ere arazoaz hitz egiteko aukerak zabaldu direla eta estigma hori nolabait alde batera uzten ari garela, pausuz. Nola definituko genuke zer den osasun mentala? Badago definiziorik edo zertaz ari garen jakiteko? Definitzeko oso eztabaidatua den gai bat, ez? Badago definizio ofizial bat, osasun mundu erakundeak ematen duena, eta hor egongo litzateke, norberaren osasun mentalon batean, norberaren potentzialtasun aurrera eman ahalko genuke, egunerokotasuneko gatazkei edo estresari aurre egiteko kapazak izango ginateke, lan egiteko ahalmena edukiko genuke, eta baita gure inguruan bizi den gizarteari zerbait eman ahalko genioke. Azken finean, haien definizio hori da, eta baita ere dago osasunaren definizio orokorrari lotuta. Osasuna ez da gaitzik eza, baizik eta ongizate, psikologiko, sozial eta fisiko bat. Esan ere ezkutuko errealitate bat, da, ez da beste edozein gaixotasun bezala.
ukitu eta min ematen duena, edo... Bai, batez ere ez dagoelako ainargi nik uste dut limitean on dagoen, ez? Nik uste dut egunerokotasunera oso integratuta daukagula, nola baitean, estresatuta nagoen, azken aldian apurua deprimituta nabil, baina non dago benetako gaitza. Badaki gutxi gora bera, zer den beraz, baina nori eragiten dion. Nik esango nuke inor ez dela libratzen. Estadistikek edo ikerketek esate dute 4 pertsonatatik bati eragingo diola bere bizitzan zehar, baina gaur egun ikusten dugu badela baja medikuen kausarik nagusienetarikoa. Orduan, 4tik bat nik uste dut gitxi esatea dela. Osasunaren mundu erakundearen arabera, osasun mentaleko arazoak izango dira ezgaitasunaren lehen arrazoia 2030ean mundu osoan. Urtean galtzen diren egun osasungarrien 20% buruarekin lotutako gaixotasunek eragindakoak direla kalkulatzen da. Eta mundu mailan osasun mentaleko arazoetarako arreta edo tratamendua behar duten pertsonen 10% bakarrik jasotzen du. Osasunaren mundu erakundeak ohartarazi du baita ere, buru osasun txarra besteak beste, pobreziaren, ikasketa ezaren, indarkeriaren eta generoen arteko desberdintasunaren ondorioa dela. Ustet, arazo bat daukezula hasieratik konturatzea oso zaila dela. Askotan gauzek etortzeienin, bani adibidez, ansiedadi etorri zitaiten bezala edo geroa depresizua, hasieran ez zenekin zertzan. Eta geixo lotze zenun, momentuko egoera horrekin, ez? Esan deuna, estresaute bizitzie, edo egun txarrak ukitzie. Txarrena da, nire kasun behintzet, konturau oso berandu inintzela. Antsietatik ibili nintzen garai aixetan sentitzen nun arnasestue, sekulekue, gorputz osue bati bat eskuk, dardarka, txingurritute, oso urduri, burue oso azeleraute. Depresizun kasun, ahots bat izen zan baite, geure burukin hitzetea egun da danoak ahots bat, baina batea ahots hori esaten azte bat atzu ez tezula zertako baleixo eta hobeto zaudela hilde, hor ja kontuatzezea, kontuz, hemen zoze txarra pasatzen nahi da. Osasun mentalen inguruko arazoen sailkapen bat edo egin genezake. Hor badago Ameriketako biziketen elkargoak APAK sortzen du horrelako DSM katalogo bat, non badauden 19 talde baino gehiago osasun mentala. 19 baino gehiago. Ez da pentsatzen hain beste zirenik. Bai, 18 eta gero 19 da beste batzuk atara orduan. Gehiago daude. Baina egia da gure egunerokotasunean edo gehien edo hurbilenekoak, hor baditugu humurarekin lotutakoa, depresioa, bipolartasuna, antsietatearekin lotutakoak, elikadura arazoekin lotutakoak, gaur egun ere oso potente daudenak, adikzioekin lotutakoak. Onartzea da lehen pausoa? Onartzea eta gure langa non dagoen ikustea, ez? Azken finean guztiok onartzen dugu, lehen zan duan bezala, oso barneatuta daukagu, oso estresatuta nabien azken aldian. Baina hortik gaitz bat daukagula edo laguntza bat behar dugula ikustera, edo gauzak egiten dituguneran aldatu behar ditugula ikustera, hor badago salto bat. Muga hori, esan duzu muga handi bat. Egixe da batxe, estresa daola oso, ondo ikusile. Mateu, langile hona izeteko, edo pertsona hona izeteko, ez langile bakarrik. Estresaute bizi bertzea bat, eta orduri, eta dema esun preocupaute, eta dema esun produktibu izeten, baina, klaro, estres horrek eraite izun kaltie hemen goixen. Ni laguntza eskatzea eman indun, nire momentuik bajunak, bai depresisuek, idea suizidak sortzen zizkin ere buruen, baina idea bakarri ziren. Baina alako baten alegin batetik oso gertu egotea pasau nintzen. Ez nun aleginik egin, hori bai esangoet, baina ja hor kontura nintzen neure ze bajua nintzen eroitzen.
norberak onartzen duenean muga gainditu dut, zer jarrera izan behar dugu edo izan behar dute besteek. Onarpenezkoa, azken finean beste gaitz bat bezala ulertzea izan beharko litzateke jarrera, baina egia da asko ezbaian jartzen den gai bat badela baita ere, azken finean ni ere bile naiz triste, nik eduki dut antsietatea edo ez dakizen denbora darama eta ez du aldaketarik egiten. Niri ere gertatzen zen, ez da gertatzen pixka bat gutxi etxi egiten dela. Bueno, guk ere egiten dugu gure intentzio txarri gabe eta gure egunerokotasuneko jakintzatik. Azken finean horrela ikusi behar da, inguruan dagoen sare horren zaintza, garrantzitsua den zaintza, oso garrantzitsua da, osasun mentaleko arazoa daudenean, profesionalena jotzea, baina baita ere inguruak zaintza itzala eta ulertu zaitzala. Sufritzen nahi dana eta albunda honek, dano daukegu tendentzi bat askotan iskutatzeko mine. Pasaukotzako, edo egun txarra eta nauzkeu. Eta eixiak kritikatzean jarrera bate badala, baina, saia bergea baita ere ulertzen albune hoti ez dela erresa batzutan, ez? Isiltasun aktibun kontzeptue oso interesanti eta oso baliagarri serituzat, ze presentzi gutxegin eta disponibilidade gutxegin pertsonok lagundu aldeuna inkalkulabli da. Izan duzu profesionalen gana jo behar dela, ezta? Hori hasteko. Bai, noski badaude hor osasun mental arazoen aurrean, bi tratamendu egongo lirateke, psikologiaren barruan, psikologo klinikoak dira osasun mentala lantzen dutenak, eta hauek errez ulertzeko egin beharko luketena da, erakusten digute gure egunerokotasuna edo gure jokaera, gure emozioak berezten gaituzte, heziketa prozesu bada, psikiatrak berriz lantzen dute alderdi fisiologikoa. Medikamenturen bitartez, alderdi neurotransmisoren eta barreneko lanketa bat egiten dute, alderdi fisiologiko horretan baremoak berdintzeko eta bateratzeko. Nere diagnostikoi dagokizunez, ni, lehen arreta jo nintzen, ambulatoixoa, eta esan nintzen, ze pasatzen nahi ziten, eta 6 jun esan ziren zuk psikologo baten agun berretzu. Eta, galdeketa oso sakon eta oso luze baten ondoren, 6 jun esan zin, zuk depresizun sintoma danak oixean dauzketzu. Eta esan hau da, baina izena dauken gauz bat tratatzea errezo da baite. Orduan aurrea. Profesionalak aipatu ditugu, baina gure betiko medikua hor dugu, lehen arretaz ari naiz. Bai, eta lehen arreta garrantzitsua da, baina egia da agian lehen arretari eskatzen ari garela momentu honetan bere lana ez den zerbait ere. Azken finean, Europatik edo gomendatze dutena da, 1.000 biztanleko uste dela 18 psikiatra eta 20 psikologo edo egotea gitxienez. Eta guzen batean gabiltza? Nik uste du direla 10-12 psikiatra eta 6 psikologo. Ez da hori gomendatze dute ondi edo, hori da gitxiengoa gomendatze duten orduan gabiltza gitxiengoaren erdia edo berago. Jendeak profesionalaren gana jo gabe hartzen ditu pilulak eta pastillak eta dena delakoa askotan, ez da? Nik uste du gizarte honetan oso errotuta daukagun gaia dela automedikazioarena, ez? Espainiako estatuko biztanleriak gero eta botika gehiago hartzen ditu. Biztanleen ia 16%, 15,48% hartzen ditu sendagaiak bere kabuz, Europako osasunari buruzko azken inkestak jaso duenez. Espainiako osasun ministerioaren arabera, farmazietan errezeta bidez erosten diren botika kopurua etengabe hazi da azken 8 urteotan. Eta pandemiak kontsumoa inoiz baino gehiago handitu du. Medikuen aginduz gehien saltzen direnen artean analgesikoak daude.
hamarkada batean 50% baino gehiago hazi da horien kontsumoa. Osasun mentalaren arloan, sintomak arintzeko, antsiolitikoak eta antidepresiboak hartzen dituzte pertsona askok, tratamendu psikologikoa jaso beharrean. Errealitate horren isla da, antidepresiboen salmenta 45% dela 2010-etik. Zientziak urteak daramatza garunarekin zerikusia duten eritasunen arrazoiak eta konponbideak aurkitzeko ikertzen. Osasun mentala hobetzen laguntzea da psikologiaren helburuetako bat, baitaren ezagutza arloetako batena ere, psikobiologiarena. Gure jokabidea, gure adimena, gogamena, prozesu konplexuak dira, baina ez dugu ahaztu behar prozesu konplexu horien oinarrian nervio sistema zentrala dagoela, hau da, gure garuna. Hortaz, gure garunak eragiten ditu guzti horiek, eta berau ikertzea beste faktore batzuekin, elkar eraginean, baina funtsezkoa da. Horregatik egiten dugu psikobiologia, psikologia fakultatean. Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko psikobiologia arloak jokabidearen oinarri biologikoak aztertzen ditu, arruntak zein patologikoak. 3 ikerketa ildo garatzen dituzte. Bata aurrekin. Bertan, testuinguru sozialaren arabera, aurren jokabide oldakorra azaldu dezaketen faktore biopsikosozialak aztertzen dituzte. Bigarrena, bularreko minbizia diagnostikatu berri dieten pazienteekin lotuta dago. Prozesuan laguntza izateak gaixotasunaren ibilbidean izan dezakeen eragina ikertu nahi dute. Hirugarren nahia eredu animaliak erabiliz, kasu honetan xauekin, estres sozialak, osasun fisiko zein mentalean duen eragina aztertzen duen ikerketa lerroa izango genuke. En cuanto a los efectos del estrés sozialak osasun fisikoan duen eraginari dagokionez, zehazki tumore garapenean duen eragina aztertzen dugu. Y en cuanto al efecto del estrés social. Eta osasun mentalari dagokionez berriz, aztertzen dugu estres kronikoak nola sortzen duen depresio sintomatologia. Esperimentuak karraskari har eta emeekin egiten dituzte, eta probak desberdinak dira sexuaren arabera. Habitualmente utilizamos... Xaguarrekin normalean gizarte estresaren eredu bat erabiltzen dugu, gizarte elkarrekintzan oinarrituta dagoena. Entonces les ponemos juntos. Elkarrekin jartzen ditugu eta borroka egiten dute. Lurraldeagatik borroka egiten dutelako. Orduan batek irabazi eta besteak galdu egiten du. Galtzen duena da gure animalia esperimentala. Estres jarraituak eragindako depresioa ikertzerakoan, ikertzaileek menderatutako subjektua eta haren portaera aztertzea dute helburu. Hainbat analisi egiten zaizkio, adibidez, kortikosterona kontrolatzeko, estresari erantzutean askatzen den hormonetako bat. Karraskari emeen kasuan, probak desberdinak dira. Caso de las hembras, hemen kasuan egoera ideala 4 edo 6 animaliako talde txikietan egotea da. 6 animales. Entonces, cuando les separas del grupo... Orduan, estresa agertzen da taldetik bereizten dituzunean, lagunak aldatzean edo sozialki isolatzen dituzunean. Esperimentuak bideozaintzako sistema baten bidez egiten dira, eta animalien portaera behatu eta grabatu egiten dute. Elkarreragin sozialean duten portaera ebaluatzeaz gain, zenbait proba erabiltzen dituzte antsietate edo depresio maila ebaluatzeko. Software berezi batzuen laguntzarekin animalia uneoro non dagoen jakin dezakete, eta haren ibilbidearen eta jardueraren jarraipena egin automatikoki. Psikobiologiako sail honetan urteak daramatzate ikertzen, eta aurrerapen txikiak egin diren arren, oraindik asko dago aurkitzeko. Asko dago egiteko oraindik, ze kontutan hartu barren daukeu,
osasun mentala ez dela bakarrik gaixotasun eza. Eta hori da psikologiaren helburu nagusitako bat, ez? Nolabait ere sustatzea ongizate fisiko, emozional eta soziala. Entonces, bueno, estos pequeños avances de... Orduan, kasu honetan, depresioaren atzean egon daitezkeen mekanismoen inguruko aurrerapen txiki guztiek, bada lagundu dezakete jende askoren osasun mentala hobetzeko tratamendu berriak sortzen. Lehen esan dut, inor ez dela libratzen, ez da? Baina badago, populazioaren zati edo, talde zaurgarriagoren bat. Lehenik eta behin badago askoz ere zaurgarriagoa den talde bat, eta hori dago egoera sozioekonomikoari lotuta. Geroz eta maila sozioekonomiko bajuagoa izan, geroz eta osasun mentaleko arazoak izateko probabilitate handiagoa da, eta hori ikerketa guztiek frogatu dute. Gero, adin tartei lotuta, egia da, gaur egungo gaztaroan arazo oso larriak aurkitzen direla. Azken finean hor daude suizidio tasak ere, egunean 11 pertsona suizidatzen dira, gazteen artean bada lehenengo heriotza naturaleko lehenengo kausa, trafiko istripuak baino gehiago. Orduan, gaur egun gazteetan bereziki eragiten dagoen pandemia bada, eta gaur egungo gazteak etorkizuneko helduak izango dira, eta ez dakit nik benetan ezer egiten gauden pandemia horren kontra. Guk Adibidez Unibertsitatean baitugu hainbat arreta psikologikoko zerbitzu, non topera dauden, aspalditik desbordatuta. Gazteek gainera egia da, igual badaukate kontzientzia gehiago dauzkaten arazotaz, me askotan oso zaila da laguntza topatzea. On Our Minds edo gure buruetan proiektua da hau. UNICEFek beste erakunde batzuekin lankidetzan egindako instalazio artistiko bat da. 3D teknologia erabiliz, 10 umeren bustuak inprimatu bituzte. Helburua da kontzientzia soziala sortzea, osasun mentala duten gazteen arazoei buruz. Kalkulatzen da 10 eta 19 urte bitarteko nerabeen 13% inguruk diagnostikatutako buruko gaitzen bat duela, eta urtero 45.000 nerabek baino gehiagok beren buruaz beste egiten dutela. Gazteekin batera emakumeena da beste talde zaurgarrienetako bat. Espainiako Osasun Mentaleko Konfederazioak dioenez, genero femeninoak maskulinoak baino 3 aldiz arrisku handiagoa du depresioa izateko, eta 2 aldiz handiagoa antsietatea izateko. Estatistikekin jarraituz, emakumeek naiz eta gizonek baino 3 aldiz gutxiago egin beren buruaz beste, suizidio saiakera gehiago egiten dituzte. Maila sozioekonomikoa, adina eta generoa. Emakumeetan beti dira osasun mentaleko depresio eta altuagoak, zergaitik. Alde batetik nik uste gizarte ikuspuntu bat ere aztertu behar dugula. Ikuspuntu makro bat, non gizarte patriarkal batetan bizi garen, eta emakumeek egunerokotasunen askoz arazo gehiago dauzkaten. Arazo gehiago lanerako, arazo gehiago kontziliatzeko, ezbaian askoz ere gehiago jartzen diren. Baita ere, emakumeen buru osasuna eztabaidan jarri izan da historikoki. Eta gero beste puntu bat egon daiteke baita ere, parte on bezala, errekonozitze dutela eta laguntza eskatze dutela. Eta agian mutilek ez. Eta hori ere kontutan eduki beharko genuke. Azken finean, kulturala ere izan daitekeela. Eta agian badago mutiltasa handi bat non badituen osasun mental arazoak, baina edo ez dituen errekonozitzen edo eskutatzen dituen. Gizki pasatzen ari nintzen momentu hasetan, nahi ezinbestien lagunduzin, beste jende baten kasu bai irakurtziek, bai entzutiek, ze halako batien ulertuta sentitzea. Esatezu, ostras, pertsona hau, aida kontatzen gauz bat, ni ontxe pasatzen aina izena, ez? Eta ulermen horrek, eta bestin lekuen reflejaute ikustiek, emate zaitu askotan esatea, ostras, ez nago bakarrik. Eta ez nago bakarrik hori hain da importantia, hain bakarrik sentia ez zailun gaixotasun honekin. Inigo Antxorregik Nire minaren etxean liburua plazaratu berri du. Aitortzen duenez beste batzuen sentipenak eta bizipenak entzutetik lortutako indarra erabiliz. Gidoilaria bera, umorea eguneroko erreminta du, eta umore hori erabili nahi izan du osasun mentalaren inguruan bizi izan dituenak mahai gainean jartzeko.
Norberak bizkarrean daraman motxila astun horri idatzi nahi izan dio, eta nolabait barre ere egin nahi izan dio. Gehien bat, bere buruarentzat idatzi duen arren, liburuak lagungarri izan nahi du arazo mentalaren gaian murgilduta dagoen edonorentzat. Gaixoik eroi nintzenetik gaur egun arte, 3 urte pasaila, nik ustet gizartiek asko evoluzioa dula. Eta nik 2019 edo 2022 gertau zitzaitena kontau eta jasotzen ditun erreakzioek oso diferentizia. Horrela, Antxorregik gaixotasuna publiko egin du eta lekukotzak ageriko egitearen aldeko apustua egin du. Arratsalde guztioi, zer moduz gara? Aizue, konturatu gara, 3. denboraldia egiten ari gara, Egia da. Eta ongi etorri beste behin, Maitane Ormazabal, kaixo, Iñigo Antxorregi, eta Idoia Madari, eta arratsaldeon. Euskal Telebistako Bibazuek saioan buruko gaitzak izpide dituen atal bat egiten du astero Korapiloak izenekoa. Helburua, zientzia ardatz hartuta, gaia erdigunean jartzea da, eta haren inguruko informazio eta testigantzak azaltzea. Azkenin, erabidetan, bai telebistan, bai irratixen, bai prentsa irakurrixen, testigantzak irakurtze zunin, dano guzela helburu horrekin. Gu bezala daun bat emat, bai laguntzeko asmukin, da bakarrik ez sentiarazteko helburukin. Telebistan ikusi bakarrik ez, Korapiloak entzun ere egin daiteke, izan ere, izen bereko podcast bat badu EITB podcasten. Antxorregi asko ikasten ari da proiektu berri hauetatik. Gauze asko hain naiz ikisten, bai nire esperientziz eta gero, eta baite nire lanak egunerokotasunin emateiten aginez. Bat da, empatixe. Empati maila bat emateizu, lago lan batek. Bukatzeko ez dakit nahiak konturatu zaren, loretan dugu sagarrondoa. Hemen udazkenean gaude, eta loretan sagarrondoa. Ez dakit simbolo bat den, edo seinale bat den, etorkizunean loratuko da gure sagarrondoa edo gure osasun mentala. Loratuko da baldin eta horretarako baliabidea jartzen badizkigu. Berez, ez. Nik ez nuke negatu izatea, berez ez da loratuko, ez? Azken finean, gizarte bezala aldaketa guzti horiek egin behar ditugu, hezkuntzan asko inbertitu behar dugu, etorkizuneko generazioen hezkuntzan, osasunean, inbertsioak egin behar dira, eta gizarte ongizate horretan, etxe bizitzan, errenta basikoetan, eta hor aldaketak egin behar dira loratu alizateko. Eta gure arteko zaintza hori ere oso garrantzitsua da, askotan ahazten zaigu, gizarte bezala aldaketak egin behar ditugu, baina banako bezala ere, azken finean ingurukoen zaintza eta guk harremantzeko ditugun era horietan ere osasuntsuagoak izan beharko gineatek eta begitsuagoak. Eskerrik asko naia, oso interesgarria. Osasun mentalaren gaia arantzatxua eta harimutur askokoa dela ikusi dugu gaur. Buruari eragiten dio, baina baita gorputz eta azalari ere. Hala deritzo behintzat, Onditz Jimenez, Euskal Herriko Unibertsitateko ikusentzunezko ikasleak. Bikainen jarri dioten gradu amaierako lana duzue irudiotan. Depresioa eta antxietatea izan duten 11 lagunen testigantzak eta argazkiak biltzen dituen argazki liburu bat da. Pues bueno, tengo ansiedad y depresión desde hace varios años. Con 20 años empecé a sufrir ataques de ansiedad. Izenburua, Ikigai, zuen istorioak, zuen borrokak da. Eta japoniar filosofiako hitz batetik hartu du. Izateko arrazoia, edo bizitzeko arrazoia esan nahi du. Osasun mentalaren inguruko hausnarketa artistiko honekin agur esan behar dugu. Datorren astera arte.